Kaixo, arratsalde on hori eta Aiurri Amaboskariaren erredakzioaren izenean, eskerrik asko gaurko Aiurri aipamen bereziak ekitaldira etortzeagatik. Gaurkoa 5. edizioa da. Aurrez Bilabonan, Zizurkilen, Andoainen eta Asteasun egin izan dugu ekitaldi berberak. Az gaitezen aurtengo sari banaketarekin. Eta lehena, gizarte alorrekoa izango da. Azken urteotan, nabarmentzeko moduko lan egin du Petra Elser alemaniarrak beste hainbat laguntzaileekin batera, banaiz bagara elkartea abian jartzean. 7 urte daramatza Frankfurten jaiotako Petra Elserrek urnietan bizitzen, euskeraz bizi da eta etorkinei euskeraz hitz egiten ikasteko sortu zuen aipatutako elkartea, kanpoko herrietatik Euskal Herrira etorritako pertsonei euskera nahiz euskal kultura erakusten ahalegin berezia egiten duelarik. Petrak bere esperientziatik abiatuta, euskera, Euskal Herriko komunikazio eta bizitresna izatea nahiko luke, eta etorkinak ere horren zati izatea. Egitasmoaren helburua ondorengo hauxe da Petraren esanetan. Hizkuntza arlo guztietan menperatzea, baina bereziki eguneroko bizitzan. Egindako lan txukuna nabarmendu eta zoriontzeko modukoa delako, aurtengo gizarte alorreko Aiurriko aipamena eurei eskaintzea erabaki da hau batez. Zorionak eta segi hasierako bideari. Txalo batez, agurtu dugu. Baino atozenaren eskutik jasko dute saria. Bata izan ezkero. Eskerrik asko posten gara aipamen hori jasotzeagatik, etorri gara hainbat ikasle eta gero gure elkarteko zuzendaritza. Etorri gara Hernani, Andoain eta Urnietako ikaslea, nazionalitatez Senegal, Ecuador, Pakistan, Rumania, Extremadura, Uruguay eta Galiziakoak, eta euskaldun alemana edo alemana euskalduna. Posten gara sari edo aipamen hori jasotzeagatik, batez ere gure elkartea oraindik txikia da eta gure ibilbidea batez ere bidea egitea da. Zeren dena da oraindik eksperimentu bat, baina hori egiten du batez ere gure lana interesgarria eta berria. Sortu dugu elkarte hau, pentsatzen dugulako euskera guztion kontua dela, gizarte guztiaren kontua, eta egun nolabait iritsi behar da gizartearen parte guztiei. Orduan, etorkinak askotan ez dute baldintza berdinak euskera ikasteko, eta sortu ditugu baldintza batzuk hori errezago egiteko, baina etorkinak euskera ikasteko eta euskera praktikatzeko batez ere behar dute ere euskaldunak. Behar dute euskaldunak hitz egiteko eta harreman hori euskerazko harremana benetan zentzua izateko. Gure esker onak eta espero dugu bide horretan gehiago elkarrekin ikusteko eta hau bakarrik hasiera bat izatea eta laguntasun eder baten hasiera izatea bidean zehar edo etorkizunarako. Eskerrik asko. Eskerra berai emango dizkiegu eta segi dezagun beraz gure gaurko aipamen berezi manaketa honekin eta Andoain aldera doa kultura mailako aipamena. Kolektibo bakar bat direla esaliteke, bi mugimendu ezberdin badira ere.
Batetik Itzalagunea, Andoaingo kale nagusiko Itzala taberna gune zuen mugimendua, eta bestetik metro gutxira zabalik izan zen Arte Kabi Galeria. Denbora tarte jakin batean ekimenei dagokionez oparotasun handia erakutsi zuten, musika emanaldiak, antzerkiak, liburu aurkezpenak eta bestelako bilkurak Itzalagunean. Zoritxarrez, ekimen horiek ez daude gaur egun indarrean, ez behintzat Itzalagunea edota Arte Kabi Galeria bezala. Baina saiakera hor egon zen eta hori guretzat txalotzeko modukoa da. Horregatik merezi dute aurtengo saria besten alde saiatu zirelako. Bi hitz, alde batetik guretzat ezustea edo handia izan dela holako saria jasotzea, bidea esateko, eta nolabait esateko badu bere zapore gazi gozoa edo, ez? Gazia ja da ez dagoelako martxan, bere garaian egindako ideia bat zen, eta gozoa bestetik nolabait Larramendi Bazkunak eta Aiurrik nolabaiteko errekonozimendua edo egindako lanari edo geneukan ideiari nolabaiteko errekonozimendua delako, ez? Besteik gabe eskerrak eman, alde batetik Axerri eta Itzalaguneari haiek emandako laguntzak, baita ere Cesarri berak inungo interesik gabe bere zen lokala utzi zigulako, gu ideia plantatu genionean, eta gehien bat jendeari. Azkenean bai guraso, anai arreba, ezagunak, lagunak, ez ezagunak, jende guzti hori posible irantzuen histori polita motxa, polita izan zen. Lanaren, pixkat ez, gazetek esan den bezala zapore gazi gozoa ikusita, nik uste denbora gogo eta denbora bat izan behar dela, gauzak ez dira aldatzen buru gogorkeriarekin, kondizioak egon behar dira eta guri kondizioak faltatzen zizkigun. Bitarteko bezala erabili genuen tresna, taberna izan zen, eta oain pixkat atzera begira goeta bat eginez ikusten da taberna berez bitarteko txarra izan zala hau dena aurrera ateratzeko eta ikusten hortik etorri ziala guztiak. Oain, replantamentu bat egin behar eta pixkat indarra hartzen dugunean ikusiko dugu nola herria pixkatera egin, eta baldin bada eskualdea. Zintzirik gatu ziren ideia horiek ez kontutan hartu, pixkat beterriko eskualdea eta Aiurrik representatzen duen beterriko eskualdea berez ez ditu horrelako ekintzak edo iniziatibak herriak elkartzen dituenak berez Larraguretan doain sorprendenia eta segurazki hemengo jende asko Larraguretu ezagutzen, baina bazio bideia batzuk pixkat eskualde guztiko bidea azaltzeko. Eskerrik asko guztiek eta Herri lasterketak, mendi lasterketak, zelaian eta lokatzen egiten diren krosak, maratoiak, mendi maratoiak, ultramaratoiak, lasterketariek nahi adina proba dituzte urtean zehar gogoko duten kirol jardueran aritzeko. Azken urteetan kirol jarduera honetan emakumezkoen parte hartzearen oraldia burutzen ari da, bistan da geroz eta gehiago direla korrika dabiltzan emakumezkoak. Gaur hona ditugun emakumezkoek ordea meritu handia dute. Urte luzez lana, familia eta oztopo ugari gainditu behar izan dituzte lasterketa ezberdinetan parte hartzeko eta lehiatzeko. Nerea Amilibia, Aiar Zizurkildarra, Isabel Dumar Asteasuarra, Aitziber Ibarria Zizurkildarra, Rosa Luena eta Eba Pera Andoaindarrak. Aiurriko erredakzio taldeak 5 emakumezkoiek bereziki omendu nahi ditu. Eredu direlako, eta ez bakarrik kirolari apartak direlako, edo lehiatzen jakin dutelako. Baizik eta emakumezkoen parte hartzaren igoeran ezinbesteko erreferentzia direlako. Nire kasua da, ez da nire kontu, nik eskertu nahi nuke, bai nire gizonari, batzuta laguntzen dit parte hartzea lasterketan, baina nola berai asko gustatzen zaio ere bai,
eskertu nahi nuke nire lagunei beti daude prest gure umekin egoteko eta zaintzeko eta hori laguntzen digu biok ateratzeko eta bai gure umei beti daude txaloka eta bengabe eskerrik asko, porque oroigarri honek beti laguntzen du, eta nik uste Isabelek arrazoi handia du, nik uste entorno guztia laguntzeula, bai gizonak, bai uniak esan duen bezala, eta, nik uste oso zoriontzu alde hortatikan, eta bultzada handia dela, bai oroigarria, bai itxeko guztik, eta eskerrik asko.